Nor pentsetan dozu izango dala? Egunon, ni Jesus Zugazaganaz, Ibergune etxean jaioa. Oin 8 urte, Jorrian nago eskondute, Marisol Mardaragaz. Eta hemen gagoz bizten, 6 urterik onantza. Euskaraldiari emon gura deutzet bultzakatxu bet. Euskaldun zarrok. Alegin apurbet egin espadu, horretara, euskeria ez du bide honetik. Naiz eta gazteak hor dagozan, lehenengo eta behin, eta aurrena izango den, aurrerantzean ardurea. Azdeko zentzurik, zikeran bere, 2005 urte honetan, hitz egindan izkera bat, galtzen iztiak, azteko zentzurik ez barkaziorik, barkamenik. Nik daukat liburu bat sortuta. Erderaz egindakoa, gazteleraz, la lengua vasca en la toponimia europea, eta hor daukadaz, 60 bat toponimo. Toponimiak deko, hemen hizkuntza mailan, resistentzirik handiena. Analiz horretan geratzen da argite garbi euskeriak zabali ibilberzeula emetik oso asa. Bueno, izketa prest, izen berreke, txarto ondo euskera egiten du. Ez du ikasi bizkaieraz berdanlez eta batuaz ondino gitxiago, baina etzeko euskeria eroten du aurrera aldugun mailan eta izketa prest izango lehik gure rola, nirea behintzet. Eta belarri prest, bere bai, entzuteko beti, entzun ezkerunean beti atan da zeuzertxo, ez da? Handik. Errotik sortzen da narra, eguzkiaren sugarra. Nor pentsetan dozu izango dala? Ni Joanes Omarriba naz, txirrindularia izan naiz eta orain ama etxeko andra naz. Nik euskaraldian parte hartuko dut, euskarari bultzakada emoteko. Umeen artean esan behar dut, geroz eta gutxia. Nik etxean lehen umeekin dana egiten genuen euskeraz, eta orain etorten direz etxera eta dana erderaz. Dana eta batikara datoz eta izaten duzu baina. Zelan gertatu alda hau? Dana, eta zuk egin euskeraz eta eurek erantzun erderaz. Eta hori benetan oso tristea ikusten dudala. Azkenean, eurek egiten da berderaz eta guk bere bai erabiltzen dugulako erderaz. Bestela ez zuten erabiliko zuten euskeraz. Gure artean euskeraz egingo bagenue, eurek bere bai egingo zuten. Eta garrantzitsuena guk egitea, nagusiak egitea, eurek bere bai azkenean euskeraz erabiltzeko. Ni aho bizi izango naiz eta ahalegina egingo dut 11 egun honetan, ez bakarrik 11 egunetan, baizik eta hemetik aurrera euskera erabiltzea geroz eta gehiago. Arrosia eta krabelinia diferentiako. Nor pentsetan dozu izango dala? Kaixo,
Kepa Arrizabalaga naiz, albokan egiten dut lan eta herriko tabernari bat naiz. Bueno, Euskaraldiari mugotzit izena, Euskarari bultzatzeko, laguntzeko, nire granotxoa jartzeko, eta hornetik guztiei laguntzeko euskeraz egiten. Ni ahobiz izango naiz. Otzik ez dago eskure zanetan. Nor pentsetan dozu izango dala? Banaz bego arroza, bideganeko alabe, Txomin Tamarinen alabe, eta nau sartute Elizan lagun laiko modure. Elizan lagun zaile, badarrote hainbet urte. Eta, hori. Nire zan da euskari oso importante. Igual izango da txikititik nire gurasoak horti bidetik joan direlako oso izan da importante. Beti, umetan, gaztetan, eta oin nire edadean bebai, oso importante. Guretzen katuri bere euskara egiten dake berba. Egoera txarren nire zako izan da, nire ume denbore eta nire gazte denbore. Orduan egon da euskere txartoen. Eskola dara izatesan erderaz, kale dara izatesan erderaz, mungin, zate baterako, katiken ez, baina mungin eta jaioten zeien, eta mundu asko kitezan erderaz. Nik emango te izena euskarialdeara, euskara horretaz zozere iteeti. Alegine. Eta dunetan gauza askorik izinkek egin igual, baina, zeo zer bada aputxu bet, horregon daiten. Ni hau bizi zengo nazamaik egun honetan, eta zer gaitik, zeo zer ingurutelako euskaren alde. Zeo zer. Gauze gitxi badabe, hor. Ez da nik gitxi, beste bate beste aputxu, erongo dugu karro aurrera, pan, eta hortik doa, nire ere txiek. Nor pentsetan dozu izango dala? Lehen mailako arretako mediku familia naiz, eta Gatikan lan egiten dut. Orain dela 5 urte etorri nintzen, eta hemen nago. Euskaraldira emango dut izena, euskaraz hitz egitera bultzatzeko ideia oso nahi. Euskararen aldetik, nik uste dut Gatikan egoera kaskarrean dagoela uste dut. Gero eta gehiago ikasten da, baina gero eta gutxiago hitz egiten da. Igual, ez dakiz, zaharrenak dakite bizkaieraz eta euskaldun berriak batuak. Eta batzuetan ez gara elkar ulertzen. Ideia hori gero eta gutxiago praktikatzea hizkuntz bat penagarria da, benetan. Azkenean galduko da. Lantzen ez badugu, zerbait lantzen ez badugu, azkenean galtzen da. Nabaritzen denez, belarri prest txapa aukeratuko dut. Zergatik, ulertzen dut, baina gero praktikatzea edo erabiltzea zaila egiten zait.
baina horregatik egingo dut. Eredu gisa niri kostatzen bazait, baina hala ere zaiatzen banaiz, denok egin izango. Nor pentsetan dozu izango dala? Ni Olaia Cancelo Mardaraz naz, batxillerroko ikaslea naz, eta gatikarra naz beti danik. 9 urte hasi nintzen bertso eskolan, eta gaur arte eta pila gustatzen eta atxalde super divertigarrian pasate gogoz bertan, eta egizan ondo pasate dut bertxotan bai. Gure artean egia da azken urteotan euskarak gainbera izan dauela, baina nik uste dut betikoak izan garenak gatikekoak nahiko hitz egiten dugula euskeraz gure artean, eta nik uste dut olako jendea dauen bitartean euskara ez dela galduko. Azken finean gure artean beti euskaraz hitz egingo dugulako eta mantendu ingo dugulako. Adibidez, lagun artean ez dakit, arraro behituten dutzu edo betate da bie zeitik hitz egiten duzun horrela, ez da? Eta nik uste dut hori lehen esan da moduen aldatu beharko leukela. Nik uste dut euskarak ez dela antzinako gauza bat, basik eta beti dagoen gauza bat da, eta guk antzinako gauza bat moduen ikusten badugu modernoa bihurtu beharko gonke gure artean, eta ni hau bizi izango naz batez ere 11 egun horretan nire lehen hitza euskaraz izaten saiatuko nazela jende guztiari, edo aleketa gehiagari. Hori da triskantza! Nor pentsetan dozu izango dala? Hemen heldu gera. Ni Pedro Fidel Legarreta markaidanaz, eta izetez gamiztarra, gatik ere eskondun izan da gatiken bizinaz. Olentzero begi gorri. Olentzero ikia bere eskartu sostia nuntxe dela 3-4 urte, eta bai zanutzean da posik ikin dute, inbar duten ezera, biharra Olentzero moduen, eta igez lehela moz eskolan umiakaz bere bai, bestiatan plazan izaten da, eta betetu ikin dugu, apurbete umiak hain posik ikustia noperari Olentzero moduen. Pastan dana igez pasazten eskolako sarrentxuek eskolan ezetu inen dula, norna zen. Tesatu zuztea, zu Pedro Fidel zara Olentzero guarik zatu zuzten batek. Igaren berendatzeko botilanoakin. Nik atiken euskeri apurbet ilun ikusten dut. Ze dakizian bere erdere iken dure, eta neuri bere pene moten dozte euskera dakizianak erdera zeitzen. Ustantzien izin monetik geure errue euskeria galduten bada, ez duleko erabiltzen dakikuno. Eta dakikunok erabiltzen ez badu, gatxe izango da aurrera ez dakizianak euskera segitzea. Ikatz egitera. Bai, ni euskera zeitzeko eta lagunduteko presnau eta bizi izimonaz, geure euskerian, geuke haitxe eta magandik ikiziren duen Estorita berri ematera. Hemen edu